ez etu gendun bitxorkapanaga, otxan dizokue, eta bera gazberretan da holan da. Esaten dozkun olentzeruen kontue, berak, naiz eta basarretarrutza izen, bera linguisti izan, arek asko zekizen. Eta esaten dozkun olentzerue, edo komentadozku nolentzeru ez dala personaje bat, baizik eta epoka bat, bai? Olez etxeko arue, bai? Eta, klaro, olez etxie da etzerik etze jutie, da, oin jeup esaten dugun hori da olez etxie. Da, betxu ondino bermiotarrak esaten dabe, engotzut olez, oza, telefonoz ditzukotzut esan biherrien, engotzut olez esaten dutzue. Osa, hori berbie ez da bitxorkapanagak inventanekue, bermion mantentzen da hori. Eta Santa Gedagunin be, kanta, olez egitera gatoz, dino ez da, osa, gatoz saludatzen edo hori. Eta oitxurie, berak esaten man, olentzeruena zala, Inmakulada egunetik, Kandelerizo egunera arte, Santa Gedagunera arte. Zeka hori zera epokie etzeriketze, hori da arue etzeriketze juteko kantaten, eta eskatzen edo bizitatzen edo hori, ze neguen ez alagon biherriketa. Hori bitxorkapanagak komentata eta, koño, berrazoi edeko, baina olentzero barik olentzaro izango zala.